Javi naiz, Gipuzkoako Foru Aldundiko gazteria zerbitzuko langilea naiz. Momentu honetan aisialdi hezitzailearen ataleko arduraduna naiz. Eta horregatik gaztematikako prozesuan sartuta nago. Nik nire uste izugarrizko erronka dela. Gaur egun jendeak gero eta gehiago eskatzen duen bizitza publikoen gauzetan parte hartzea, eta guri ere tokatu zaigu, horrelako prozesu batean, edo horrelako prozesu baten bidez, lortzea gure egituraren berdefinizioa. Eta hortan sistema hitza izugarrizko garrantzia du, benetan garrantzia ematen digu sistema bat izateari. Lourdes Gorospe naiz, Gipuzkoako Foru Aldundian lan egiten dut, haur, nerabe eta gazteen zerbitzuan eta gaztematika proiektuan parte hartzen ari naiz. Ondo iruditzen zait prozesuari ematen ari zaion garrantzia. Prozesua eta emaitza biak uztartzea oso garrantzitsua dela iruditzen zait. Prozesua aurrera doa eta jadani bider egin ditugu, dokumentua aztertu eta parte hartzaile desberdinen iritziak jasotzen ari gara. Eta momentuz uste dut ondo dijoala, ari gara definitzen eta iruditzen zait oso aberatsa dela denen iritziak jasotzea, eta baita ere ematen dio garrantzia handia ikuspuntu berdinean eta lenguai berdinean dokumento konpartitzea, eta gero horrek eramango digun zerbitzuen definiziora denok bat etortzea horren inguruan. Funtzionamendua nahiko ondo funtzionatzen ari dela. Egia esan da, behintzat gure atalean jendeak parte hartzen du, dinamizatzailea ere pizteko eta gauzak aurrera eramateko gaitasuna badu, eta nahiko aberatsa izaten ari den. Espektatiba nagusiena nire ustez bada prozesua bera. Lortzen baldin badegu benetan, prozesu honen hasierako definizioan nire ustez izugarrizko garrantzia du, zeren sistema bat izan nahi dugu. Eta horrek esan nahi du, denok parte hartu behar dugula, denok definitu behar dugula, eta denok denona izango dela, baina horretarako prozesua bera egitea elkarrekin. Horrek nire ustez izugarrizko garrantzia du, konpaktatzeko eta Gipuzkoako gazte politika elkarrekin egiteko. Nire ustez, agian hobekuntza hoberena izango zen, egiten ari dena benetan kaleratzea, jendearengan gerturatzea. Prozesua bera hori bada, baina gero nire ustez erakutsi behar dugu, pixkat gai hauetatik urrun dauden jendeari, gauzak bestelako eran egiten ari garela.